ere mutan india, bai. Alde batetik hemengo gauden gune honetan, Esnaola bidea ekartzen duen beste zona honetan, eta beste alde batetik beste eremu bat izan da, hor Santa Marina aldea dijoan bidean, hor beste hobekuntza batzuk, kuneta batzuk, eta gura jasotzeko beste elementu batzuk izan dira, bale? Bereziki igual hemen hau igual representatiboa bezala gelditzen da eremu hau honetan, bereziki ur hemengo ladera honetatik etortzen dian ur guzti jaso, hau dena lurra desbrozatu, lur mugimendu txiki batekin bidezka hau ondo prepatu, segurtasunagatik baita ere, udaletxeekin baita ere elkarlanen bai nazionalera, bai trenbiderako sarbidea oztopatzen duen elementu jarri, eta gero gaur putzua, pixkat biosfera, eta handan, bizi gehiago emateko honi, eta bintzata erabilera emateko eremu. Hola, pixkat motzen esplikatuta hori izango ditzak. Pixkat jendei, beste eremu hau zabaldu, nik esatezen bezala aintzinatik bere garaian erabiltzen zen eremu badalako, eta bigarren fase baten, beste barri horrekin konektatzen duen, hasiera izan da dira. Haukeu, hiru mendi ibilbide dauzkeu. Eta ibilbide bat juten da esnau dauzua, baina juten da, bide gotetik eta edo jun bat daukezu autobia juten da bidetik. Eta gero daukezu hortik San Juan itu horrela eta baleak aldea juten. Orduan helburu izan hau txukundu, azkenen ikusten nolako, baina egoketa beak herrigunen ez daukola, berregune haundik, bat ez esateatik. Eta nik uste lekua bai aixigaldiako egoteko leku politua dela. Eta batik iturri badautu bertan, eta aprobetxatzeko leku baiatu dara. Nik uste regenerazio bezala oso representatiboa behitu azkenen deno ere bat utzia zehon, dena sasilzeteta, dena hori dena gatitu, ondo, jarri txukun, eta nik uste dut baita ere ekonomikoki, kantidade majo baten, lan potentekin diala. Hemen ingurumena berreskuratzea da, horrelako azpiegitura berdeak ere nola berritu eta herrian erabiltzeko, herritarrek erabiltzeko, eta alkatek kontu bezala, aurreko bideak ere berreskuratzea, eta guneroko bizitzan ere, gure bizikalitatea ere nola hobetzen da, hori sonda ipatu du, batzutan, herrian ez daukagu berdegunerik, eta horrelako eremuak berreskuratzen zinbestekoa da. Eta benetan, guretzat horrelako inbertsioak egitea, eta oso garrantzitsua da.